Alaine Albizu moda diseinatzaile lazkaotarrak 2024ko Goiekiko enpresa ekimen berriko proiektu ekintzaile onenaren saria eskuratu zuen. Bere proiektuaren balio garrantzitsuenak diseinu esklusiboa, material berritzaileak, pertsonalizazioa eta trazabilitatea dira. Aurretik, Lazkaoko bere negozioa martxan egon arren, sariak emandakoa gertutik ezagutu dugu. Orain dela gutxi sortu nuen ere marka, eta orduan iruditu zaiten nola animatzeko pixkat nire proiektu eta pixkat ikusteko besteekiko ze perspektibatik ikusten zuen, aukera polit iruditu zaiten da, horretik pentsa honun parte hartza. Lehiaketara aurkezteak eta batez ere irabazteak, onurak besterik ez dizkiola ekarri aitortu du Alainek. Egia da lehiaketa honen ondorioz baita berri askotan atan nintzela, eta horrek pixkat baita nire marka zabaltzea eraman zuen. Azkenen lehiaketan ondorioz makinarian inbertitu nuen, da orduan produktu gehiago sartu nituen, eta egiedana da lehiaketak eraman ditela jende gehiago ezautzea, eta jendek bai galetu zitela produktu gehiago eman nituen, da horrekin interesa gehiago sortu da. Dudarik gabe, sariketan parte hartzeko gomendioa luzatzen du Lazkaotarrak. Nik asko gomendauko nuke parte hartzea lehiaketan, ze iruditzen zait oso aukera borobile dela zure enpresa edo lana ezagutaraztea eramatea, eta baita iruditzen zait aukera oso borobile dela animikoki baita ikusten dizulako, ikustera ematen dizulako funtzionatzen duen benetan edo bestek ze perspektibakin ikusten duen zure lana. Olako lehiaketak eta olako proiektu nik uste baita asko laguntzen duela zure burue pixkat motibatzen olako gauzakin aurrera segitzeko eta sortzen jarraitzeko.